Egunon ikusentzuleok eta ongi etorri Xaloa telebistara. Gaur kontan Elizondon gaude, izan ere igandean ospatuko den egun handirako informazio bila gatoz. Horretarako herritarrengana hurbilduko gara, hain zuzen ere best hau hurbiletik bizitzen duten hoiengana joango gara eta igandeko behar dugun guztia jakiteko galderak egingo dizkiegu. Erran bezala, igandean Baztandarren biltzarra besta ospatuko dugu baztandarrok eta baztanera hurbilduko diren hoiek ere bai ospatuko dute egun handi hau. Eta hortarako informazio gehiago edukitzeko eta baztango sekretuak jakiteko, baztanen ibiltzen den jende ezberdinarengana hurbildu gara eta kasu hontan ostatutara hurbildu gara eta hortarako Unai Arriagarekin elkartu gara. Unaiak 8 urte daramazki, ilargi ostatuko zerbitzari izan da. Jepa, Unai, zer moduz? Ondo, egunon. Bueno, gogotsu zaude iganderako eguneko edo nola ikusten duzu igandekoa? Bai, hor gaude, dena preparatu nahian eta bai, gogoekin, urtero bezala. Zuk zenbat Baztandarren biltzar bizitutuzu dagoeneko? Ni daramat 14 urte, Baztandarren biltzarra, 8 ondo nintzen azken muga denda nuelaik, eta beste 7, hau 8. urtea da, ostatuan barrenean nagola. Eta ezberdin biziko da besta dendatik edo tabernatik imaginatzen dut? Bai, dudik gabe, tabernan ginala, pues, bueno, ostatuan ginala, pues, Baztandarra barrendikan bizitzen genuen, eta, bueno, ostatuan, pues, lanean, baina, bueno, hala ere egun edarra da. Zer da Baztandarren biltzarretik gehien gustatzen zaizuna herritar bezala? Azkenean egiten den giroa, ez? Herri giroa, baztan guztietetik jaisten direla, nire ustez urteko egunik ederrana. Eta tabernari bezala aldatzen da hundiz eguna bizitzeko modue edo nola bizitu duzuzuk zerbitzari bezala? Bueno, desberdin da, beti lanean zaude, baina, bueno, hala ere, da, uste urteko egunik politena bai lanean egoteko ere bai, ez? Jendea atsegin dago, giroan eta... Eta ekonomikoki begiratuta egun berexia da, hau da, azkenean jendea handitz etortzen da, eta nabaritzen da gorakada hori kajari dagokionez edo... Bai, hola begiratuz, nik errango nuke urteko egunik oberena dela, lanerako ere bai, eta bai kajarako pues, ere bai. Eta kajari dagokionez, bueno, eta pixka giroari dagokionez, noizbait pasa zaizu gelditzea edariri gabe edo izotzi gabe, olako zerbait pastu zaizu noizbait? Urtero badugu zerbait, olako zerbait beti gertatzen da. Azkenean, bai, horma jekatik egualdi hona egiten badu, beti justu ibiltzen gara, eta gero ere bai lan kontuan, lehen urtean adibidez atxaldeko 7etan edo itxi beharra aukin nuen zergatik kamara denak ustu ziren, zakarra ateratzeko zegoen, eta bueno, geratu berra izan genuen zergatik zen imposible jarraitzea. Bai. Orduan momentu batzutan zailtasunak ere egoten dira egunean bertan, ez? Bai, dudik gabe, baina, bueno, esate zutena, azkenean guretzat opari bada, olako egun bat eta olako arrakastakin, pues, guretzat opari bada. Eta ezberdintasuna dago denbora ona eta txarra iten duenean, nabaritzen da gehiago edaten dela eguzkiekin, edo ez duzu olako diferentziek nabaritzen? Dudik gabe nabaritzen dela, azkeneko urtean egualdi oso ona atera zen, eta dolea lan egiten da, eudila egiten duenean nabaritzen da, unitza. Azkenean urte batzuk daramazkizu eta nabaritu duzu gorakadaik edo berakadaik jendean aldetik, giroan aldetik? Bueno, nik uste beti, azkeneko 8 urtea betan beti ondo dela jende, ez? Azkeneko ondela 4 urte uoldeak izan zen urte bajoena, baina gero ostikan berriro gorakagoaz. Nik azkeneko 8 urtetan esango nuke urtero dela arrakasta hondikoa. Eta Baztandarren biltzarretik zerbait aldatzekotan zer izango zen aldatuko zenuena?
nik ez nuen, momentu nola ez nuen ezer aldatuko. Leno bai egite zen larun batean gauean parranda hori eta hori kendu zen eta nik aieka batetik ondo ikusten dut ere bai. Azkenean eguna ospatzeko da eta nei bintzat bastandar edo bezala nei beti ukidu gustokoa goizean goiz ateratzekoa eta eguna aprobetxatu, ez? Hori erabaki zuten kentzea, larun bat gabeko parranda hori eta nik aieka batetik normala ikusten dut egiarran. Alare, larun batetan parranda ofizialak kendu bazuten ere bai, jende ateratzen da, beste egiten du, zuk taberna irekitzen duzu larun bat gauetan? Bai, erekitzen dugu, hala ere kostatzen zaigu istea, erruz garbitzaileak beti bidaltzen digute azken momentuen, eta, bueno, badago jendea erabakitzen duena larun batean atera, parranda egin eta gero igarnean jarraitzu, eta beste batzuek goizean goiz esnatzea. Baina bai, larun batean beti komeiak isteko. Bai, ala izaten da. Eta zuek lanean aitzen zate egun osoz, batzutan lehenago bukatzen duzu agian generoa bukatu delako, baina bertzotan ere lana egin eta gero ateratzeko ohitura duzu edo ze egiten duzu gero zerbitzariak? Alizan ezkero, bai. Alizan ezkero eguna bukatzera, bastandarreneko karpara joten gara, dudik gabe. Alizan ezkero, dudik ezin. Bueno, eta aurten ja hementxe dago, ateioka dago ere bai Baztandarren biltzarra. Zer espero duzu aurten urterako? Berrikuntzarik egin duzu? Zerbait berri? Bueno, espero dugu egualdion ateratzea, lehenengo gauza, lehen esan bezala nabari da unitz, behin lanean hasi ezkero, eta, bueno, aurten guk bintzat, pintxoen eta historia horrekin, sardin jatia ingo dugu kanpoan, parrilea jarko dugu, kanpoko txondan, eta, bueno, nola ateratzen den gauza. Egun guztiz egonen da sardinak salgai egonen dira? Bintzat hasiko gara goizean, lehenengo orduan, eta geratuko gara, pixket jendea bazkaltzera joaten delaik, eta hola, geratuko gara, eta segurazki atxaldean jaztu mereziko arrankatzea, baina, bueno, dena da, jendearen baitan. Eta zenbat langile egonen zarete zuen ostatuan? Hemen segurazki egongo gara 4. Bat parrilean eta bestea kanpoko txondan jarko dugu, eta gero ni laguntza batekin barrenean, eta nola tetzen zaizkigun gauzak. Seguro ongi atrako dela, espero datzugu egun hortan hemendik edo handik ikustia, eta zortea hon eta ongi pasa Baztandarren biltzarra. Bueno, mil esker zuei. Elkartu, dantzatu, mintzatu, eskuaraz gozatu, mingaina bihotza herria, eskuaraz aberastu. Elkartu, dantzatu, mintzatu, eskuaraz gozatu, herriak bihotzan mingainak, eskuara maite baitu. Dagoneko karrikak ere hasi dire kolorez biltzen, kolorez bizitzen, eta ikusten dugun bezala hemen daude banderolak jada zintzilik, eta kalean usaina nabari da, besta usaina, eta oinik eta besta usain gehiago barrakoian do, izan ere horre elkartzen dira, eta hor saltzen dire Baztandarren biltzarreko bazkariko txartelak, eta hurbilduko gara ea zer dioten gure herritarrek eta gogotsu dauden edo ez galdetzera goaz. Dagoneko hurbildu gara barrakonera, ilara martxan da, aida jendia pastu eta pastu, txartelak erosi eta erosi, eta gazin kustera ze kontatzen dakuten hemengo erosliak. Hurbilduko gara pixket. Egunon, Olaia, zer moduz, nongo azarazu? Ni horonoz mugairekoa naiz. Eta karroza martxan da dagoneko edo nola gaziden zaten? Martxan dugu bai. Eta aurten irabazteko intentziokin edo nola? Hoi, sekreto momentuz. Sekretu, Bueno, eta lehenengo aldi alda bazkarira heldu zarena. Ni bai, orain artio egon nahi zerbitzatzen 3 urtez eta urten lehenbiziko aldea. Orden gaztek zerbitzatzen dute Baztandarren biltzarrian, ez dala? Bai. Eta bazkariko ilusioakin zaude edo nola? Bai, aurten gogotsu, abertze guraldik espero dakun, eta... Zein da zuretako Baztandarren biltzarreko eguneko momentu berexiena edo espezialena? Momentu berexiena... Ez dakit, ni gehien gozatzen dutena da beti, goizeko karrozak eta baden ilusion hori. Eta gero, beti bazkal ondokoa, eta besta. Eta bazkarira etortzeko arrazoi nagusia zein errango zenuke dela?
Arrazoi negusi ez dakit, aurten pixket aldatzegatik gogoi eta lasai egoteko, gustora bazkaltzeko eta kuadrilan ere bai ongi pasteko eta geroko berotzeko. Eta aurtengo hontan bazkarira norekin torko zara? Aurten hoixe herrikoekin eta kuadriakoekin eta hoixe. Eta herritik gaztiak, zarrak, denak batian nola ibiltzen zate mailak betetzeko eta elkarrekin beste hau pasteko? Orokorrian gaztiak izaten gara bai, aurten 30 inguru gara eta gaztiak bai. Ederki, bueno, aurreizku uspenen bat baduzu eguneko edo esperantzan bat? Bueno, esperantza ez dakit, aber aurten badugu nola suertiak arrozakin eta aber. Eta ongi pasten duzuen. Bueno, ikusiko garelakoan, ongi pastu eta aber txartela hunditzero osten zuen, bai? Bueno, gero arte. Bueno, eta hementxe gaude Patxi Irigoienekin, ongo azarazu, Patxi? Ni erratzukoa. Eta erratzun karroza martxan da edo nola da asuntua? Bueno, egara pixke, baina hoi sekretuan gordeko du baino, Hemen sekreta hondiza daude, eta bazkariko zenbatzuk torko zate erratzutik? Bueno, gaude 2 mai, torri gara 3 hemen erostera, da gaude 2 mai, eta gero bertze mai erdi betola, osake, bueno, andana bat bagara. Kuadril bet bai, eta gaztiak, helduek, denak nahasiek nola elkartuko zate? Bueno, gaztenak izintu hemen 8 bat urteola, eta gero ja, bueno, edo zein, azkenean denak elkarri juntetze gara, eta da eskusa bat elkarri juntetzeko, eta elegante pasteko. Eta zuretako eguneko momentu politena zein da? Momentu politena. Hombre, goizetik ja ambiente izaten da, gozaltzen da hola, eta gero hemen Elizondon godelaik karroza desfile hasi baino leno eta giro polite, Eta gero, bueno, desfilean zaude, pixka dola en una nube bezala, dena daude hor zure bazterria, zu tira aintzinet, eta nik uste bizaten dela momentu polite, bai. Orduan zu karrozan duela urte dexente atratzen zara? Bai, urte batzuk bai. Eta launbetatxean atratzen zara edo launbetatxea reserbatzea izu igandia hobeto pasteko edo ospatzeko? Pues badire urte batzuk, hola tradizena izela, gero bertze batzuten ez, eta ez dakit, aurten igual tokatzen da, ez dakit, ikusko dugu, haber ze feeling dago momentu hortan, ikusko dugu atra edo ez, baina, bueno, igendia polite da, eta ni naiz beti igendian reserbatzean aldekoa, baina, bueno, laumetean simelian, pues, me han liau. Eta zen nahi gauzu, holako egun pixket itzaliagoko bat edo eguzkitxo Baztandarren biltzarreko? Hombre, bazkarin dako eta itzelian egotea beti da goxo, ez? Baina, bueno, holako egun bet, bere, sapa dago, baina nik uste egun polite, lano dago, baina nik uste temperatura una dagoela, eta igendeko bero imarra du, Bai, ez dala. Eta bazkarira tortzeko zein da zure arrazoi nagusia? Hombre, Baztandarren, bai, horren desfilea da importantia da, eta bada parte handi bet, baina bazkari ere da parte handi bet Baztandarrenen, eta girua da ere, bai, azkenean nik uste epizentroa ere dagoela bazkarien, eta bazkarirez pasagaten, ostras, zaude pixke girotik kanpo bezala, eta bazkarie, arraspoite da, une tortzia, eta kanpotarren dako ere, kanpotik bisitan tortzen diren dako ere, ni beti rekomendatzut, bazkarire alba da puntetu, porque ongi etorrik izaten dire, eta kriston giro izaten da. Bueno, orduan igandian ikusiko gara, ongi pastu eta gaur txartela hondiz erosi eta igandera arte, bai? Gero arte Patxi, aio. Eta hementxe gaude Enarakin, epa egunon Enara? Baita zuri ere egunon. Zu ere Baztandarra? Ni ere bai, Elizondarra bai. Eta Amatxo ere bai, ez dela? Amatxo ere bai, oixe bai. Eta bezala nola bizitzen da Baztandarren, diferentzia nabaritu duzu edo berdintxu? Bueno, bai, diferentzia bada, orden, bueno, pues, laun betian tranquilxago, gero gendian aurrekin desfilakusi, aurten bikin, pues, bazkaltzera gaingara batekin, eta gero utziko dugu baitetxe metxekin. Eta gero besta pixket? Bai, trampa pixket dingo dugu. Eta zu karrozare atratzen duzu edo zuen kuadriako norbaitzu? Ez, urte batzu zeatra gintuen, bi kuadria elkartu guinen, eratratzen ginen karroza, baina ja azken urtetan, pues, oixe txarrak dire, ja bertze ritmo bat, eta ja ez dugu atratzen, bai. Da diferente bizitzen da karroza atrata edo atragabe? Bai, dudigabe, atrata bizitzen duzu, ez dakit, barnetik, ikaragarrie. Noiz baitere, beti bizien behin-pin probatzeko, hemen Baztandarra izanik, bai. Bai. Orduen gogotxu igandeko? Bai. Gainera mandute denbora ederra, eta badugu plana ja antolatu, eta bai. Kontenta gustora, bai. Ederki, bueno, ikusiko gara, desfilian edo bestan, eta ongi pastu, eta txartela hondiz erosizuk ere. Hoixe, bai. Aber, gelitzen diren, espero baietz. Venga, min esker.
Dagoeneko tabernariekin egon gara, ilaran zeudenekin ere bai, txartelak erosteko prest, eta orain elkartera sartuko gara, eta bertan bikide izango ditugu itxoiten, egunaren berri, bestaren berri, eta haien egunerokoaren berri emateko. Besta hurbiletik bizi dezagun ba. Kideengana hurbildu gara dagoeneko, hemen daude nere ezkerraldean Oian Arretegi eta eskuinaldean Elisa Almandoz, eta haiek ere badute zer kontatu bestaren inguruan. Kaixo Oiana? Iepa, Nongoa zarazu? Arraioztarra. Eta zenbat urte dara mazkizu Baztandarren biltzarran? 16 urtekin hasi nintzen, 8 bat urte. Eta zu Elisa nongoa zara? Lekarozkoa. Eta zuk zenbat urte dara mazkizu Baztandarren biltzarran? Oiana bezala elkarrekin sartu ginen, orduan 8 urte. Eta komisio ezberdinetan zaudete? Bai, ni orai Bazkalondoko eta Artisauen komisio da, bi komisio egiten ditugu, eta Oiana... Oiana zu non zaude? Ni desfile komisioan. Eta nola funtzionatzen du pixka desfile komisioak, zer egiten duzue? Bueno, desfile komisioa arduratzen da eguneko orga apainduen desfilea ongi ikatia. Orden gure lana hasten da apirila aldean Euskal Herriko herrialde ezberdinetatik dantza talde eta musikari taldeak deitzen. Eta gero ja egunean bertan ez beharrik ez gertatzean datza gure lana. Hala ere, badakigu Baztandarren biltzarra komisio ezberdinetan banatuta egontare elkarlana ezinbestekoa dela eta beti egoten zaretela bat besteari laguntzen, ez dela? Bai, batez ere bakotxa arduratzen da bere lanaz, bere komisioaz, baina gero sobratzen zaigun denboran edo elkar laguntzen saiatzen gara. Eta nola funtzionatuko du edo nola joango da aurtengo Baztandarren biltzarra, zein da zuen egitaraua? Bueno, egitaraua gutxi goitu behiti urterokoa izaten da, ez? Goizean, goizeko 10:00 2 ordutara erran artisauak egoten dire, eta gero ja ameketan hasten da organ desfile, ez? Eguneko ekintza importantena edo, ez dakit. Berexiena, bai. Ameketan hasi, 2 ordu artio gutxi goitu behiti, eta gero ja 2 ordu terdietan mutildantzak izain dire Elizondoko plazan. Horkoak itzen denean, ja denak hurbilduko gara hemen, merkatu zela jontara, eta hemen hasiko da 2 ordu terdi kaldera bazkarie. Bai? Eta ja bazkariekin batean, musika hasiko da, Bazkalondoko animazio guztia. Bai. Eta aurten zenbat orga aterako dira Baztandik? Oraingoz dakigunez 15 orga izango dira, herri bakoitzetik bat. Elizondok ere bakarra aterako du aurten? Elizondon 2 kuadrilla elkartu dira eta bakarra egingo dute. Eta badaude orga honik aurten, pixka eta aurreratzen aldi guzue zer dakizuen orgaen inguruen? Urtero bezala badire orgak modu guzietakoak, baina bai ikusten da maila honeko orgak badirela eta izango dela hor joku pixket. Bueno, orduen aurten etorri beharko gara bai edo bai. Eta bazkariei dagokionez nola daie salmenta? Salmenta, gaur hasi direz artera saltzen eta arrasan nimetue, eta jende haunitz hurbildu da txartelak erostera, uste dugu urtetan baino salmenta onagokoa izaten nahi dela. Eta zenbat egunez salduko dituzue txartelak edo nola funtzionatuko du txartelen saltze horrek? Bai, goizeko 10:00 ereki dire atiak, eta ora izaten da tanda fuertiena edo, ez? Baina gero erran, haunitze galdetzen dute, batez ere kanpotarrek idazten dute igual gure korrera erranez nola lortu daiteken, hoiendako korreoz erosteko edo eskara egiteko aukera dago. Korreoz eskara egiten dute, bankoan diru kantitatea ingresatu behar dute, eta orduan erreserba egiten zaie. Eta bertzena, segunian berian ere bai, egoten da plazan jartzen dugun, ostatu horren ondoan, postua jartzen dugu txartelak saltzeko. Eta biztertian, atxaldetan ere bai hurbildu daiteke dozen, eta hemen, barrakonean bertan lortu. Orduan, atxaldeko lanean aitzen zate, izan ere, zenbat pertsonendako bazkari izaten da? 1400 bat txartel saltzen dire. Eta nola egiten duzu hainbertze pertsona hornitzeko, hainbertze pertsona jatekoa emateko? Bueno, erran barra da bazkarien antolakuntza eta Baztandarren biltzarren antolakuntza auzolanean egiten dela. Eta, menuatik hasite produktu guztiak, bertako produktuak erabiltzen ditugu. Eta gero zerbitzariak, Baztango gaztetxoak izaten dira. Orden hemendik eskerrak nahi diet urtero bazkaria handi hau egin alizateko laguntzen duten gaztetxo guztiei. Eta aurten gaztetxoen aldetik arazon bat izan da edo haunditza puntatu dire, nola daie
gazteen zerbitzarien zerrenda. Ez, egierran nahiko konten gaude, bertzetan baino igual erantzun hobea do. Benpin hasierako tandau fuertia izan da, eta nahiko konten bai. Espero dugu segitzea, oinik ere bakarren bat behar du gehiago, eta orduan animetzea denak. Ederki, eta urteren batean pasatzaizu zerbait berexie, gelditu zatela edari gabe, janari gabe, justu ibili zatela? Ni dakitela, badakit bertzu urten batzutan ez baitere piperra da piketu izan dela, eta orduen, hor improvisazio bat izan zela, baina, azken 8 urte hauetan ez zait burure etortzen zerbait pastu denik hola bitxikerien bat. Halare, lehen urtean sartu zenuten berrikuntza bat, eta izan zen haragi diferentzia zein zenuten? Bai, jazin ginen bertako produktuen aldeko apostue, orduan oianak erran bezala patata tortilla izan ezik, bertze guzie bertako nekazari, bertan erosia izan zen. Eta sekulako rakasta izan zuen, eta orduan aurten pensatu dugu berdin segitzea. Aratxiak bertako bi abeltzainei erosten zaizkie, litxo ere mendik hartzen da, postrea, pastela bertako goxotegitik, eta izozkek ere bai ez, jauregia gasnategitik. Orduan dena hemendik sortu. Bai. Eta, Baztandaren biltzarra berexie da zuendako argi dago, hemen lanean aitzen zatelako urte guztiz, baina zer da zuendako Baztandaren biltzarra? Baztandaren biltzarra netako egun bat baino gehiago da. Egun berezie da, urduritasunak, emozioak, haserreak eta bertze gauz biltzen duenak, baina nik uste dut, aipatu behar dela, egun bat baino gehiago dela, besta bat baino gehiago, eta horrekin gelitzen naiz ez. Urte guzien aktibo dagoen elkarte bat, euskeran alde lan iten duena, eta eguna, urteko egun bat aukeratzekotan nik eguna aukeratuko nuke. Eta zuek lan talan ibiltzen zate egunean zehar, baina gero besteiteko tartetxon bat ere edukitzen duzu edo nola? Bai, lanean ibiltzen gara, lana egiten dugu biztartean bestara egiten dugu, eta gozatzen dugu egi da. Ordua honitz dire, denbora honitz eskatzen du, baina ez ginen hemen egoinen bertze urte ez baginen ongi pasatuko ez. Orduan aintzinetik eta gero ere besta egiten dugu, tarti hartzen dugu eta modu. Ederki, eta zein dira aurtengo aurre ikuspenak edo nola ikusten duzu joanen dela besta, denbora ona iragarri dute ez dela? Bai, uste dute ongi gango dela, egia da aurten tokatu dela San Ferminentatik arras hurbil, eta horrekin du igual giroa pixket motel gatea ziren. Jendea etzagon arras motibetu eta baina gaur kusten daia egune bertan dugule eta giroa berotzen nahi dela. Orduen nik aurrikuspen onak du, denbora lagunduko daku eta ongi gain dela espero dut. Gero ere badakigu Baztandarren biltzarra egunean karrozen aintzinetik joaten direla banderak eta banderak beti omendu batzuk eramaten dutela. Aurten nortzuk eramango dute bandera hauek? Aurten berexie da, aurten asmentan pensatu ginen Baigorriko Basaizea elkarte egitea, eta gero erran ginen elkartea bera baino Baztandarren biltzarra eta Basaizean arteko harreman izela omendu nahi ginuena. Urte hori dela urte haunitz, aintzineko generazioak hasi zuten harreman hoi, eta urtetan zehar mantenduz joan gara eta mantentzen joan nahi dugu. Orduan, hoixen, bi elkarten arteko laguntasun, elkartasun hoi eta lankidetza hoi. Erakutsi nahi duzu ez dela? Mila esker biei, plazer bat izan da zuen artean egotia, eta espero dugu igandekoa zoragarria atratzea eta bertan ikusiko gara. Esker milezu behi hurbiltzeagatik. Gazte batzuren ilusioa, hainbat herritarren pasioa. Dena hasi zen duela mende erdi, gerozti zenbat burua uste eta izerdi. Zenbat bilera, zenbat gertaera, zenbat dantza, eta baso erdi. Baztandaren biltzarra zure omenez, topagin dezagun haunit. Dagoeneko ostatukoekin egon gara, Baztango herritarrekin ere bai, kideekin ere bai, eta nola ez, egun garrantzitsu horretarako protagonista den musikariakin ere egonen gara. Miguel Iparragirre, zer moduz? Ongi, eta zuek? Ongi gara. Urduri zaude, igandea gainean dugu, zer moduz, nola espero duzu igandeko eguna? Urduri inbertze urte badamazkigu gauza behitien, eta urduritasunik ez da barrikan pixkat alaitua, pixkat mugitua, gero ikasleekin ere kontaktuen jartzen gara, eta hor gabiltza pixkat aldaketa batzuk egiten, eta gauza mugitzen pixkat. Zu berez Baztandarra zara? Ez, nien erez, arantzarra naiz, arantzako naiz. Bakarra hemen badaramatzat, Elizondon bizi naizela 38 urte edo badaramatzat, orduan hemengo sentitzen naiz.
Bai, ez, ja, espiritua bederen hortxe dago, ez? Bai. Gainera beti izan du naiz zainak aiza egiten joan jende klasea, ez? Da ordu nunera torri nitzelikan, hemen gelditu nintzen, da gustora nago hemen, bai. Eta ofizioz kordioi zara edo? Bai, gazte-gaztetikan horretan aritu naiz beti, lehenago biltzen itzen herrietan soinu jotzen, inautetan, bestatan, bodak, horrela, eta inetun horrogeita zenbait urte. Eta, bueno, ja, adin batekin, pixkoat horrere gazte jendea aldatzen da, erraten dena generazioz aldatzen da, eta pixkoat ikusten duzu zere gure lekuz kanpo bazala. Orduan, aukera izan du nuen hori ustekoa, baina musikakin garraituz segitzen dut hemen erakusten musika eskolan, eta beti musikari lotu egon da naiz nire denbora guzia, bai. Eta gazteak animatzen direk akordioia jotzera edo nola daie generazio berri hauen mugimendua? Bueno, beti bada, ni konten nago hemen Elizondon aspaldizko urtetan 25 ikasle inguru hori badago musika eskolan. Claro, urte batez igual izan indero 22, horrengon 28, baina 25 inguru hori, eta bai, gainera bada jendia ongi jotzen ikasi duena. Claro, kasu honitzetan, naiz ongi joan gero bertze ikasketa direla eta utzi behar izaten dute edo pixka baztertzen dute, eta claro, hori ez bada egunero segitzen, atzeratzen da, baina bueno, ez konten nago jarraitu egiten du jende unitzek eta gustora nago, bai. Eta gure igandeko eguna handiari dagokionez, zenbat urte dara mazkizu Baztandaren biltzarrean jotzen? Zehazki errateko ez dakit zenbat urte izanen diren, baina 20 gehiago bai seguro. 20 urtetik goiti seguro 25 igual izan daitezke urtero atertzen garela. Eta urte guztiak berdinak dire, diferentiak nola bizi duzu egunerokotasunean? Bueno, guretzat oinarriz dena berdina gelditzen da, ez? Gu jartzen gara karroza baten gibeletik, eta haren gibeletikan gehiagoko handik ez dugu ikusten, eta horrela, baino, bai sentitu da urte batzuz izan duzuela berakada pixkat, jendia pixkat motielago, ilusioz falta, edo horrela, baino nik uste berriz berreskuratu den lehengo ilusioa eta gain-gainean dagoela Baztandaren biltzarra. Eta urtero zaudete karroza berdinan atzean edo joaten zate aldatzen zuen lekue? Ez, aldatzen gaituzte hori antolatzaileek hobekin heldu den modura pentsatzen dut, jartzen juzte musikariek karroza batzokin ebertxekin, eta batzutan tokatuko gara igual gibel asko, ebertxean aitzin esko, segun nola erraten diguten. Eta urte guzti hauetan kantak aldatu diren, nola izan da aldaketa musikalki ezberdintasunik badago? Bueno, ez, kale jira modun nola egiten den, aldatzen juzu igual pieza batetik bertzera aldatzen zara, baino musika tipua guri dagokionez ez da aldatu kale jira, zortzikoak, hemengo euskal dantzak, holakoak erabiltzen jugu beti. Eta hainbertze urte desfilean, zuk parte hartzen orgen artean, faltan bota alduzu noizbait bertan ikusle bezala egotea? Bueno, ikusle bazala egotea faltan bota nuen lehenbiziko urteetan hemen jotzen hasia itzinetikan. Orduan oraindik ibiltzen itzen herrietan soinu jotzen, eta izaten zen nik uste irailean izaten zen lehenago. Eta irailean tokatzen zitzaidan herri batekin soinu jotzen gana. Eta lehenbiziko urteetan unarat horrita, ez dakit bortza 6 urtez, ez nuen ezagutzeni Baztandaren biltzarra, eta beti horren eskasi izan du nuen. Eta bai, gero orain, jotzen hasia itzinetikan, saiatzen gara bueltatxo bat ematen aber ikusten ditugun, baina, klaro, gainberetu apakarriten dugu, ez dugu ongi ikusten, baina, bueno, ongi ikustore biltzen gara, Eta ondotik, lan hain ondotik, beti badago bestako tartia edo etxeragaten zara ondotik? Bueno, lehenbizien, hasita lehenbizien, eskaintzen zizkiguten txartelak bazkaltzera joateko. Emanen zigutela bazkaria ordain horrela, baina, klaro, nire kasuan, nirekin jotzen ibiltzen zirenak umeko eskorra ziren haunitz. Eta horiek, klaro, horiek beren gurasoik gabe, ez nintzen sobera deliberatzen, klaro, horien kargu inbernuenik, eta orduan erranien lehenbizitikan ez ezkinela joanen. Eta ez gara joaten bazkaltzera beri hortara. Bazkaltzen dugu, bueno, zenbait urtez itxera, igual zenbait urtez norabait erostaturen batera, horrela, baino bazkalduta segidu itzultzen gara unat, ja sariek ematen justen eta horiek ikustera, eta dantzak eta ikustera. Berexia da zuretako momentu hori ez, sariek ematen dutena? Bai, dudik gabe, Baztandaren biltzarren barreneko egizun bat ona da, importantia da, bai. Eta zein da egunetik gehien gustatzen zaizu momentue, zein da gehien atentzioa deitzen dizuna? Bueno, nik uste
karrozakin abietzeko, desfilea abietzeko puntu hori, jendean ikusten da, jendeen bertze emozio bat, bertze ilusio bat, edo ja gero pixkoa dioten zara jarriz, kostumbratuz ikusiz, eta ja ez diozu berezitasunik ikusten, zertik jarri zara hori ikustera ez, baina lehenbiziko hasierako momentu hori nire ustez. Bueno, aurten ere bertan ikusiko zaitugu eta plazer bat izango da zu entzutea. Eta, aurtengo zer espero duzu? Aurtengo, nik espero dut beti bazala ongi joan dadin, orai bilarteko urte guzitan ongi atera da dena, gustora ibili gara. Izaten dugun aurkari bakarra izan daiteke berua. Beroak pixkat kaltetzen gaitu, baina eraman daiteke horire. Baina bertzela, ez, ongi espero dut ateratzea dena. Mila esker Miguel, eta igandean erran bezala Baztandarren biltzarran Elizondon ikusiko gara.